Ba, lan guzti hau hasi zen 2018an, lokalean elkartzen ginen berez kontzertuak prestatzeko, baina ikusten genuen elkarrekin jotzen eta improvisatzen oso gustora sentitzen ginela, eta hor hasi zen pixkat kontzertu oso bat, sesio modu baten aurkezteko gogori edo ateratzen. Eta erabaki genuen horretarako berena zela lokal propio hartzea konpartitu beharrean, eta bueno, ba, urtarrilean, ja 2019ko urtarrilean sartu ginean lokal batean talde zela gu bakarrik, eta hasi ginean dinamika berdin horrekin ba improvisatzen eta minutuak eta minutuak jotzen gelditu gabe eta bar. Eta, ba, bueno, pixkate hori, modu natural batean, naiz eta genituen talde batzuk referente moduan, ba, pixkat, holako kanta luzeak egiten zituztenak, ba, hala ere modu natural batean ere hasi zen, hori kanta luzeak egitearen asunto guzti hau, eta horrela junda orain arte, ba, bi disko hauek egin arte. Guzti hau sortu zen oso momentu politean, izan ere, ba, beste proiektu bat izan gondeen aldi berean, eta momentu horretan duela urte bete hartu genuen erabakia beste proiektuak alde batera uztera eta Pelaxen bakarrik zentratzea disko hau sortzeko. Hasieran, bueno, ba, erokerio bat ematen zuen proiektu bikoitz honek, baina gaur egun ja reala da eta oso kontentu gaude egin dugun lanarekin. Bueno, bi disko hauek formatu berezia dute, diskoako itzean bi kanta luze aurki ditzakegu. Piskat kidek komentatuten bezala, ba, musika estilo, kanta luzeko musika estiloien inguruan ibili galako lanean. Eta dena dago nolabait harilkatua edo, LP formatuan ere atera dugu, eta LP-aren alde bakoitza kanta luze batek edo osatzen du. Eta, bueno, urte guzti osoan zehar egin dugun lan hau kulminatzeko, ba, egingo dugu Gaztezenan, egian. Bi diskoen aurkezten kontzertua, Iñaki Rifaterra eta Nagore Legarretaren performance bereziarekin, Malen Otxoaren labur metrai batekin, eta musika, ez? Eta aipatu ere abenduaren 3an euskararen egunean egingo dugula pase bat, ba, Aitor Ikastola eta Amalia Reinako aurrentzako. Eta bueno, hori ilusio handia egiten digun emanaldi bat.